Haupa Joseba, eguerdion, Landernaz fikatik, lenguan geugaz egon zinen fikeko ermentari tabernan, eta geur nire behiak aurkezten deutzutez, Asturianak edo Kasinak. Bueno, arraza hau Asturiarra da, Kasina izenekoa. Bueno, dire oso behi txikia diraz, hemen Euskal Herrien oso egokitu eta egon direzenak aspalditik. Gehiago ezagune dire igual baso behiak, ezta? Esaten jakien, dira hanka laburrekoak, oso mantsoa dira, trature oso onak direzenak, eta bueno, ezaugarri nabarmena da, dar handia daukiesela, ezta? Eta horrez gaitxegaitzi dira oso politak. Gure behien egunerokotasune, oso lasaia da, ezta? Kanpoan egoten dira urteko 350 egun ia, bedarra jaten dute, galtxue, pentsue behar dutenean txalakaz da izenean edo neguen apurbete likagaia falten dakenean, batik bat da lasai egon gure paraje polito honetan. Gutxi gora bera txal bat urtean edukitzen dabe, ze haurdunaldia 9 hilabetekoa da, emakume baten modukoa da, eta, txala jaioten danetik berriz sekortuten direzenera, beste pare bat hile pasetan dira, orduan urtean bat edukitzen da bez. Gure behien okela batit bat da gure kontsumorako. Ez dugu komerzializatzen, fikeko errementari tabernan erabiltzen dugu 180 eta beste 110 etxean jaten dugu. Orduen daukagun produkzioa dana geuretzata. Honeko arrasakaz bilatzen dana da kalitatezko okela. Oso okel infiltratua da eta bilatzen duguna da ez okela asko baizik eta dekien okela oso gozoa eta oso samurra izetea. Gure etxien beti egon dire, beti egon da ganadue eta, izetez hobi beta. Aitzitxegaz beti piztiekaz eta, gero torri izan tabernana, ez da? Baina, ostalaritza hor dau, hau da nire hobie, nire bizie eta odolean dekotera. Hemen bendeko zue sasoketara eroten duzen behiek, lehiaketatara, 3 behi, sekorra, txalak dabizenak ezten asoketara eroteko, gure baserrien badaukagu zidiak, badaukagu txarriak, oioak, astoak, danatarik. Bueno, Joseba, hemen fikatik, agur batan hori, hemen nau nire behi kapitanagaz eta Asturiarrakaz. Nahi dozunera arte, elortatxu baserrien hemen egongo naz. Agur!